Kaixo, ongietorriak Poliedroa saioaren 14. ediziora. Gaur, zehazki, feminismoa izango dugu izpide, eta Aiaraldean sortu berri den, gazte talde feminista izango dugu gurekin. Eta gaur, feminismoari buruz aritzeko eta eskualdean sortu den talde berri honi buruz mintzatzeko, Anes Autua eta Izaro Fonbellida ditugu, eta lehenengo galdera oso erraza da. Nola agertu da talde hau, zein da bere izena? Gu Aiaraldeko gazte feminista taldea gara, eta bagara talde bat Euskal Herriko neska asterizko gazten sarean antolatzen den taldea, eta hori, momentu honetan Aiaraldeko herri ezberdinetako gazteak gaude taldean, Orozkotik hasita, Areta, Laudio, Amurrio, Orduña eta Respalditzakoak bebai elkartu gara. Orduan horretan ari gara. Eta berez, badago eratuta mugimendu feminista bat eskualdean, zergatik sentitu duzue talde berria sortzeko beharra? Itziten gure lehenko egonean ulertzen dugula mugimendu feminista ez gauza talde itzi bat bezala. Mugimendu feminista horren inguruan antolatzen den pertsona oro, eta guk ikusi dugu behar bat nahiko natural sortatu zaiguna neska eta gainontzekoen partetik, eta zimaz horren baitan más o menos antolatzen gara. Eta zein izango da, edo zein da, zuen harremana eskualdeko mugimendu feministarik? Hori, Izarok esan duen bezala, bada talde bat irekia eta mundu guztiak parte hartzen duena bertan, orduan guk nahi genuena zen gazte perspektiba hori Aiaraldeko mugimendu feministan ere txertatzea, eta gazte hon problematikak ere eskualdean plazaratzean orabait. Orduan hori jarraituko dugu Aiaraldeko mugimendu feministarekin batera lan egiten, baina beti ere gazte problematika hori plazaratzen eta mai gainaletzen. Adibidez, zein gai uste duzue landu behar dela gazteen ikuspuntutik? Orain gaude pilpilean kirolaren munduaren inguruan hitz egiten, nola identifikatu dugu berehala sentitzen garen oso arrotz mundu horretan txikitatik egon garen arren. Azkenan jasarpen eta gure gorputzarekiko kofisifikazioa asko ematen da. Eta hori izango litzateke gaietako bat besteak beste. Tamalez. Eta uste dut, berez ja, printzipioz, izena sortzeko edo izena erabakitzeko orduan, izan duzuela jadanik eztabaida mamitsuren bat, ezta? Bai, nazionaleko erakundea bera bebai ari da barne eztabaida horretan. Oraindik ere Euskal Herriko neska asterizko du izena, baina guk orain sortu dugun ez taldea, egin dugu taldean barne eztabaida hori apur bat sakonago, eta erabaki dugu neska asterizko hori kentzea, azkenean izen horretan subjektu nagusia neska delako eta badaudelako genero disidente gehiago bebai, zapalkuntza hori jasaten dutenak, ez? Eta nahi genuen nolabait genero disidente horiek ere barnebiltzen dituen izen bat jarri, orduan erabaki genuen hasiera batetik gazte feminista izatea eta ez neska asterizko. Eta aipatu duzu ez, barne, nazional mailako egituretan eztabaida hori dagoela, berez zuek nolabait parte hartzen duzu, ez, horlako egituretan? Bai. Zein da zuek, partekatzen duzuen esparru, Bai, ikasturte honetan urrian egin genuen batera jotzea, nazionala izan zena, eta hor hasi zen, hor plazaratu zen eztabaida hau, eta gero ere, nazional mailan badaude motoreak, eta guk ere parte hartzen dugu horietan, nazionaletik datorrena eskualderatzeko bebai. Eta, ez dakit duela zenbat sortu duzue taldea, zehazki edo noiz hasi zen mamitzen apur bat ideia? Bertatik, urrian hasi ginen elkartzen, eta hortik hori esan duan bezala nahiko era naturalean zazkenan sortu dira beharrak gure artean. Eta postura gutxi jarri dugu izena, eta hortan martxoak sortzeari begia, gaude. Hori da galdetu nahi nuena, ez? Martxoaren sortzira, nolabait, aterako zarete plazara izen batekin, proposamen batekin, zein da zuen egitaragua edo zuen ekarpena martxoaren sortzira begira? Aritu gara Aiaraldeko mugimendu feministarekin batera martxoaren 8ko egitaragua prestatzen,
Eta guk gure izenean abiatu dugu Moskeo kanpaina bat martxoak 8 begira, Izarok komentatu duen arira kirolaren inguruan. Eta bueno, plazaratu nahi izan ditugu, gazteak garen heinean, kirolean jasotzen ditugun eraso eta jarrerak, eta orduan, bueno, batu izan ditugu testigantzak, eta testigantza horiek nahi izan ditugu herrian plazaratu filtrorik gabe. Orduan hori izan da, gure martxoak 8 begira egindako ekarpena. Gero bai, martxoaren 8 bertan egongo gara kalean, eta parte hartuko dugu mugimendu feministak antolatutako egitarauan, eta hori, gazte feministak ere bertan egongo gara, evidentemente. Eta zuekin egoteko zita egun horretan, gutxi gara zein izango, ez dakite Laudio, Namurrio, non topo edo guztietan egongo zareten? Bai, bueno, berez deszentralizatuak daude deialdiak, orduan herri bakoitzak ukingo du bere mobilizazioa, eta guk gure kabuz Laudion. Ederto, mil esker, eragile berri honen emateagatik, eta espero dugu laster, gai interesgarriren batekin onetortzea, eta posible bada, ez bada esatze egina, hobe, ze askotan, tamalez feminismoaren kasuan, beti erasoen eta olakoen berri eman behar dugu, baina, espero dugu bestelako albisteak ekartzea ona. Mil esker, Izaro, eta mil esker, Dani. Eskerrik asko.